Kaixo ikasleok, gaur ikusiko dugu zuzen bat duen eta plano batekiko elkartzuta edo perpendikularra den planoaren ekuazioa. Baldin badaukagu adibidez horrelako zuzen bat, era kartesiarran edo orokorrean adierazita dagoena, eta beste plano bat, eta nahi badegu plano baten ekuazioa lortu daukana elkartzuta plano hau eta zuzen hau bat duena, orduan plano bat aurkitu behar dugunez, orduan behar ditugu bi vektore eta puntu bat definitzen dutelako planoa. Beraz, egiten badugu irudia, ikusten dezute aurkitu behar dugu plano bat, eta elkartzuta dauka pi planoa, eta zuzena pasatzen da plano horretatik. Nola pi planoa da elkartzuta aurkitu behar dugun planoarekiko, hemendik pi plano honetatik ateratzen da vektore bat, koefizientekin ateratzen da n vektorea deitzen dena, da 5 minus 2 4. Bai? Eta vektore hori beti izaten da vektore bat elkartzuta planoarekiko. Nola pi planoarekiko elkartzuta den n vektore hori, eta gainera aurkitu behar dugun planoa elkartzuta delako pi planoarekin, n vektorea izango da aurkitu behar dugun planoaren vektorea. Beraz, sartuko dugu 5 minus 2 4 determinantean. Orain, orokorrean daukagun edo kartesiarren adieraztako zuzena, aurkitu behar dugu bere vektore zuzentzailea. Horretarako hemen erabili dugu Gauss metodoa, eta ikusten dezute beti bezala, egiten dugu hemen 3 eta minus 2-ren MKT da 6, beraz goikoa egingo dugu bider bi, eta bekoa bider 3 ere bai. Beraz da, lehenengo lerroa bider bi, eta bigarren lerroa bider 3 egin behar dugu. Beraz, hau bider bi 6, gehi hau bider 3, 6 ken 6, 0. Hau bider bi da 2, gehi hau bider 3, minus 3, bi ken 3 da minus bat. Hemen bider 3, bider bi egiten badezute minus 8, gehi hau bider 3, gehi 3, minus 5, eta bukaerakoa, hau bider bi egiten badezute minus 2, eta hau bider 3, minus 3, beraz minus 2 eta minus 3, minus 5. Hemendik, minus i ken 5 eta berdin minus 5. Beraz, z bestaldera pasaz, minus 5 eta gehi 5, eta minusarekin aldatzen diogu zeinua guztiari. Minus 5 eta gehi 5. Z-ari deitzen diogu lambda, eta beraz, i da minus 5 lambda gehi 5. Goiko ekuazioan ordezkatzen badezute, 3 isa gehi i ken 4 z, eta bestaldera pasako dugu minus bat, berdin minus bat, eta hemen ordezkatzen dugu iren balioa minus 5 lambda gehi 5 jarriko dugu hemen, eta ken 4 bider lambda, ken 4 bider z, berdin minus bat. Beraz, 3 isa berdin lambdak bestaldera pasaz, minus bat gehi 5 lambda ken 5, gehi 4 lambda. Beraz, 3 isa berdin, 9 lambda ken 6. Irua zatituz, 9 lambda ken 6 zati 3. Eta simplifikatu zati 3, isa da 3 lambda ken 2. Beraz, soluzioa dira 3 lambda ken 2, minus 5 lambda gehi 5, eta lambda motakoak. Bai, zuzen honetan, parametrikoan. Beraz, emango diogu adibidez lambdari 0 balioa, eta geratzen da ikustezute 3 bider 0, 0 ken 2 minus 2, minus 5 bider 0 da 0 gehi 5, 5, eta lambda dela 0. Beraz, puntu bat izango da minus 2, 5, 0, zuzen horretan. Beste puntu bat izango da lambda bat ordezkatuz, 3 bider bat 3, ken 2 bat,
minus bost bider bat da minus bost gehi bost 0, eta hemen lambda da bat. Beraz, beste puntu bat, zuzen honetan izango da bat 0 bat. Beraz, biz puntuk osatzen dute vektore bat. Beraz, zuzen honen vektore zuzentzailea izango da bat ken bi iru, 0 ken bost minus bost, eta bat ken 0 bat. Beraz, ja daukagu zuzen honen vektore zuzentzailea. Iru minus bost bat. Ja geneukan beste vektorea, planoarena, bost minus bilau, eta goian jarriko dugu nahi dugun puntua. Hartuko dugu errezena, adibidez B puntua, zuzen honena. Beraz, goian jarri behar dugu hauen aurkakoak. Izaken bat, iken 0 eta zetaken bat. Berdin 0. Beraz, arruzen erreglaren bitartez, kalkulatuko zenukete plano honen ekuazioa eta ateratzen da minus emezortzi izaken zazpi gehi emeretzi zetaken bat berdin 0 planoa izango dela. Aurkitu nahi genuena. Bale? Hau da, zuzen bat duen eta beste plano batekiko elkartzuta edo perpendikularra den planoaren ekuazioa nola lortzen den, horri buruz jakin behar dezutena.